Pirineuko 200 ikasle bildu dira osasun turismoaren inguruko jan berrikuntza jardunaldian. Gu ere bertan izan gara. Ekimen hau Innovation Jam ekitaldia da. Berez, gaurko jardunaldi honetan egingo dena dira, ekintzailetasuna bultzatzeko asmotan, osasun turismoaren inguruko ideiak garatu, landu, eta ikasleen artean ideia interesgarri batzuk ateratzea lortzen ditugun. Osasun turismoa da zu bizi izan tokitik, beste toki batera mugitzea, izan daiteke bai gaixotasunen bat edo tratamenduren bat jasotzeko, hori dela medikuntza osasun turismoa, edo beste izan daiteke ongizaterako, eta zure osasuna hobetzeko. Ekitaldia Mondragon Unibertsitateak eta Kimuberrik antolatu dute LKS-ren babesarekin. Horren egiten dugu hainbat ekimen, urtean zehar ekintzailetasuna garatzeko gazteengan, ez? Jarritu 20 taldetan Mondragon Unibertsitateko ikasleak, eta orain ari dira Canvas modela egiten, aurreko fasean ateratako ideiak elaboratzeko. Enpresa bat nola montatzen dugun esan digue aukeratzeko, eta nola ingo genuken planteamendua, enpresan planteamendua, eta azkenen huertas orgánicas a nivel de ciudadano aukeratu dugu. Genuzkan hainbat aukera eta jungea pixkanaka deskartatzen, gutzako aukera egokina lortu arte, eta azkenen aiatuka konklusioa bi aukera genuzkala eta oain bi horien kombinazioa diten saiatuko gara. Aurreko fase izan zen junginen Mondragon Unibertsitateko kampus guztitara, ideiak lortzera, hori egin genuen brainstorming bidez, eta guk esplikatzen genien zer zen hau, bereak ematen ziguten idea eta gero altzuten pintxore bat jan eta hola. Osasuna zaintzeko mugikorreko aplikazio bat diseinatu duen taldea izan da garaia. Aukeratu duguna da mobilentzako aplikazio bat, intzen dagoela bizotzan taupadak eta kontrola. Eta horren ondorioz jakin ze gaixotasun alzunokin edo dieta bat eta bizitza saludable batentzako konsejok eta lan emoteko.